Hirugarren mandamentua. Jaiegunak santu etxiko dituzu. Edo beste modu baten esanta, jaiegunak ez dituzu gozatuko. Proposatzen digutena da jaiegunak edo denbora libre hau beste pertsona bati eskintzea. Zure familiari, zure lagunei edo jainkoari bera. Baina, momentu baten ere zigute esaten gure buruari eskintzeko denbora hori. Edo egun libre bat edo jaiegun bat gure burua zaintzeko eguna izatea. Zergatik? Zergatik ez egun oso bat etxean pasa, sofan botata gure burua zaintzen maskarilla merke batekin. Ba honi buruz egiteko gaur gonbiatu berezi bat ekarri dugu. Kaixo, Divina Komedia, zer moduz? Izugarri. Ondo? Ongi, bai, beti bezala. Ikusten zaizu? Eroso? Inoiz baino pozago. Pozago? Bai, ez dakit nola esaten da, Ja. baino oso eroso Pozik? hemen estudioak. Pozikago? Bai, hola esaten da. Pozikago? Bai, eraman diot papela, posikago. Bai, Pozikago. bai. Oso ongi. Bueno, zure burua aurkeztu baino lehen, hasiko gara, egongo momenturik onenarekin, sagardo pizkatxo batekin. Ai, zeinen gustoko zein dudan ona, zein hartuko sagardoa. duzu? Ez Zein dakit nahi denak duzu? daude hain goxuak. A ber, Ez dakit, a hau da ber, laranja, oso goxua. rollo frutal, Beira. Sagardo sale. red bay, Ah, hori oso politxa da. hau, Bai, venga, hori. Zabaldo. Baseike horrekin. Lagunduko izut bestela. Min hartu izo. a ber, Ez dau produkziñoko norbaitxo da. a ber, igual bai, igual. Ai, ez, Hartu bizu mina. bai, igual produkzioa, mesedez, Utzi palanka bat, produkzioa, mesedez. Sagarduaz gozatzeko, hemen daukatzun A como ber. kaliz medieval ontan. ai, produkzioa, txaro bero bat. A ber, mesedez. Ez que badugu, kriston lantaldea. Ah! Zuretzako. Venga, ba. Inoiz ez dakit nola botatzen den. Baina egin behar da hori... Eskantzia, bai. Hoixa. Txotx. Ala. Eta tari. Wow. Ale, txin. Oie, bagoxua da, edan nik egeia. Bai, nezuna. Bale, uste noen dekoraziñoko Ez, zuretzat da, benetakoa da. Mm. Imaginatzen duzu, benetan da, ura. Urbe behinkatua. Bueno, Divina Komedia, konta iguzu, nor zara lehenengo aldiz podcast batean elkarrekin? Bai, ez ginen ezagutzen. Ez? Oin arte, Ja. ez ginen hitz egiten. Ke fuerte. Ja, hola formatu berri bat Bai. esploratzeko bion artean. Bai, oso momentu polit Ba, bat. konta iguzu gure audientziari nor zaren. Ja, lo Hau da siento, zure kamara, Ba, kaixo, nire kamara. Divina Komedia, artista multidisciplinar, elegante, bastante gracioso, bastante eder bat. Nahiz, uste dut nire edertasunagatik nahi bezala ezagutua mundu osoan zer. Eta gaur eto dinaz pixka hitz egitera, dagoenan inguruan, ze hori egiten dut denbora pasatzeko hitz Ba, egitea bai. asko gustatzen zait. Bai, baina, bueno, gaur badugu gai bat, oso interesgarria, Ai, ama, dela hirugarren mandamentua, ezin dut egin iru. oso ongi, Bai. dela jaiegunak santu etxiko dituzu. Aitortu behar dizut, nik ez nekiela horrek zer esan nahi zuen. Santuetxi? Rolloz, bai, santu etxiko dituzu, zertan datza, ez? Mandamentua. Aha. Pues, suposatzen da dela, igandetan mezara joatea. Da hori. Eta Da. gero ja, pues, rollo denean aste santua, no sé qué, pues, gauzak egitea. Baina gauza santuak egitea. Gauza bai. santuak egitea. Ai, ze ongi. Ba, hori, pues, aste santua denean egin behar duzu, aro batzuk bete behar dituzu. Denean ez dakize, egin behar duzu eskatzen dena. Baina suposatzen da jainkoak domekan deskantzauen zabela. Ja, eski kontua da, ni konturatu naizela jaiegun katolikoetan Aha. ez dela deskansatzen. Ez. Beti egin behar da zerbait. Bai. Rollo, edo aragirik ez jan. Aha. Edo bapatean jomar zara mezara. Bapatean las javieradas. Zerrautxarekin egin gurutze bat. Gurutze bat. Gurutze bat. Gero beste batzutan jomar zara fila egitera eta rollo Jesus bati, musu Bai. bat eman, baina Jesus bati, osea, Eixa da. panpin bati, Bai. musu bat eman. Eta hori ez da bat ere sanitari ba. Lit. Egon gare pandemia bat, eta Li- jende esan Jesus musukatzen. Ja, pandemiatik eta gero egiten da, oraindik ere. Bai, noski. Bueno, eske ben ezakit jendean mezara joaten den. Baina A eske ber, mesara basoiaz. baten bat joaten da. Orokorrean ez, ez? Inor. Es lo que hay.
Barkatu gure sagardo osoaren trago bat ematen ari nintzen. Zer daukatzu esateko dena maite? Hori, bazuk zer uste duzu, zer pentsatzen duzu? Nik uste dut dela gauza, nola esaten da, adoktrinamendu tresna mediebal bat. Eta Barkatu, gure adoktrinamendu tresna modernoak dira smartphoneak eta ez ditugu izaltzen podcastak bitartean. Baina erdi aroan, jendeak lana egiten zuen, eta gainera jai egunetan sartu zioten buruan famizela mesara. Hori zute egin. Baina zergatik. Egoteko okupauta. Ja. Zer deskantzatzen baute, pentsatze dute asko eta gero revoluzioa gertatzen da. Orduan santuetxi behar dituzu festak eta egon elizan sartuta jaten ostixek. Zatia. Horixe da. Lit. Eski pentsetan dute. Ja, Bai, porque si viviera de guapa. Ja. Bai. Orduan. Bai, bastante alde. Generalian, Eliza Katolikoaren bastante alde. No, baina eski kontua da hori, pues, jaiegunetan ez duzula deskantzatu, emerituzula gauza pila, baina gero ere, jaiegun guztiak, osea, gaur egun ditugun egutegiko jaiegun guztiak dira katolikoak. Bai, baina pixka bat kakotxartean. Hola egiten dituzte kakotxak karramarroek. Ze badaude festa asko izan ziela reskineatuak. En plan, badakitzu erromatarrek hartan zabenian, hau da zure jainkoa, bajartatzen dugu peluka bat, eta da gure jainkoa. Badakitzu adibidez, Halloween, festa pagano bat zan, karnabalak, movida pagano bat zian, eta hori Elizak esan zuen, no, hau da jainkoagatik. Bueno, inautiriak bai diraka, ez dira katolikoak. Uste dut originean ez? Eta gaur egun, ez. Oin ja ez da. Orain Zerbait jendia doia egiten jantzita honetan. del juego del calamar, eta horrek ez dauko fundamento religioso. Baina noiz izan da religiosoa. Igual ez da izan. Karnabalak bai, karnabalak die la carne. Bai, die bekatuak egiteko eguna, non zeiken mozorratu, eta mozorratuta zoia zenez, bekatari, perdida. Bai, eta gero daz, 40 egun ditzen dira kuaresma, non ezin dozu jan eragerik, porque esaz remordimentuak eta kulpak janda. Fact-checking, estudioan? Benetan, da hori. Uste dut baietz. Hala, ez nekien. Ni bakita ebiz burlatan egiten direla inauterietan, karnabaletan, bueno, ospatu ez dakiten, baina memoria egiten da, eta aierbeko Lukasi buruzko... Hori da movida pagano bat. Bai, baina eski aierbeko Lukas Aha. errezuten brujismoagatik. Paganismoa, Brujoa zegarako. horixe da. Bordokozu jaiegun pagano popular bat, non entorri izan egun baten Jesukristo, no, baina hau da nigatik, tia. Ez da attention This seeking. girl is on fire. Bai, Katolizismoak. Harlemeko, Eta hori egin zuen. bai, bagira. Eta gaur, Eta gaur. gaur arte iritsi gara. Bakea zurekin, Ba hori, Bai. orduan, ze beste jaiegun ditugu. igandia, Baina gandak ez dira jaiegun, oza, bai, langileen eskubidien eguna, baina hori ez da katolikoa. ez, ondion, helduko dira. Baina gero du, Gazte Santua bai dela. Bai, Egu berriak badirela ere. bai. Paskua, Paskua. hori da azte santuan berdin. Bai. Ez dakit hainbeste jaiegun ez dakizkit solstizioak, Baina hori ez dira, solstizioak ez dira jaiegunak. San Juan, San Juan ez da jaieguna. nola ezetz? San Juan da jaieguna. Bai, arrasatzen Rollo gutxienez. ofizialki egutegian. Nik esango nuke ez. Herri bakoitzak ditu bere santuak. Ta, Hernanin bai. ikusten? Baina gu Hernanin ez gara bizi. No, ninaz oso pro Hernani, eta oso pro San Juan ere bai. Ta, jaiegun Eta po- guztiek daukate santu bat. Ze behin zien el santo de ez dakit... No, behin zien el solsticio edo la ceremonia edo dana dalakoa, eta etorri izan Eliza Katoliko eta zen, no, hau da San Secundino. Egia da, eta herriko jai guztiak dira San no seke. Horixe da? La Santa... La, no sé qué. la San Santa Madre. Fermín. Bai. Horixe? San Fermín. Beira. Ke pesadas. Nola bihurtzen da pertsona bat santua? Inbizu mirari bat, eta gero hil. Eta mirari horren dokumentazioa egon behar da. Por casualidad, kamarak eta telefonoak dauzen momentutikan, ja ez dia inbeste mirari egiten. Baino, lehen mirari mordo bat egiten zian. Ja. Badakitzu egon zela gutxi, duela gutxi santu bat, pandemia garaian egon zen santu bat. Ai. Bai, eta zan tipo bat, gaztia, 30 urte edo zituen, eta pandemiaren bitartean egin zuten hainbat labore humanitario, eta gero como leyenda batekin horbaitek ukitu zuen bere alkandora, eta sendatu zuen ez dakizuna, eta bilatzen bazu ez da goratzen nintxe bertan, baina da San Nosekien, tematzen dau zure institutuko tipo bat. A ber, bilatuko Bai, dut. bilatu Eliza Katolikoko santurik modernoena. Uf. Zer da, azken izan kanonizazioa jaso izan duen azken pertsona. A ber. Ez que estudia behin dut, podcastera etortzeko. Emagazten du 2006, Ba, bueno, esan pandemian konfunditu egin, ez zen krisi immobiliarioa. No, itxoin. Kanonizado esan nahi du santifikatua. Oixa, Pues ordan urtero egiten omen da, norbait, ez? tia, benek izan. Zenbat ikasten dugun podcast Ja. honetan?
Eski nago vaticannews.va eta hemen Gaur jartzen du- vaticannews.v dugu babesle. Bai, pues dirudirenez urtero egiten aukeratzen dute pertsona bat edo bi. Ba, begira. Igual irabazten gaba horten. Un evento en el Vaticano por los derechos de los niños. We are the children. Jaiegunak. Bai. Kontua da ere, hemen badagoela diskurso bat, nire ematen kriston amorrua. Oh. Eta nik hau entzun izan dut. Aha. Dela en plan, zertarako ospatzen duzu, ospatzen dituzu egu berriak ez bazara katolikoa, egu berritan ospatzen da jainkoaren jaiotza, zuk ez bauzu sinisten ez duzu ezer ospatzekorik. Zuk dakitu zenbat jende fascistak hartzen dauen oporrak langileen eskubideen egunean? Eta zuk badakizu urriaren 12an guztiok dugula jaieguna. Zer daute gana mabia? 12 da, ez? Zein da? Hispania Bai, estatuaren eguna. Bai. Bai. En plan, Bai. de que bastia. No, pues literal. No. Eta nik ez dut ospatu inoiz jainkoaren jaiotza Ez que gogarretan. lit. Ez jatz pasau burutik bez. Olentzero ez da katolikoa, ez? Olentzero da zerbait Paganoa herriak da, sortuta. ez? Bai, pues beste izango Paganoa. zan San Lentzero. San Lentzero. Bai. Pues eske, Bai. de que van? No, ba, hola da. Hola da, eta oso diskurso ranzio batzu dira, porque en plan, no, baino, Halloween egiten da Ameriketan, ja, baino, nahi dutein. Ba, eske Halloween berez ere da katolikoa. Da All Hallows Eve, Bai. Eta horrengo Bai. gurean da santu guztien, no. bai. Bai. 31 da, hildako guztien egun, no? Hortzi zehar, bai. Hola guztiak, bai. Eta Bai. gero horrengo eguna da santu guztien eguna ere. Hoixe da, Eta mundu guztiak egiten da, hilerritara. hoixe da. Eta jate dituzte, huesitos de santo. Hemen, estatuan, anez. Baina bai, uste dut dauela tema oso, nola esaten da? Como oso temerario eta oso ranzio bat de jaiegunen gainean autoria bat jartzea. Suposatzen da jai diela. Ba, izan da ia jai. Badakitu lo de, oin jendia azarretu egin da, ze jendiak esaten dau Happy Holidays en vez de Merry Christmas. Ze mundu osoak ez da baiten Christmas. Ah, Ze festa asko daude, abenduaren amaieran gertatzen direnak, baina, klaro, batzuk dira religio kristautik, beste batzuk dira beste religio batetik, beste batzuk dikitik, eta totoan jendia dabil diskursua egiten, esatiarren Happy Holiday en vez de Merry Christmas. Porque jendia egite du diskurso, edo zein gauzana. Edo zein gauzana. Jai egunak dia, bota, tripagora, zeure hoian, tain jai. Hori bai dela, eske santu nire- estia. ja, eta nire morro ematen diana da, zuegon zara adibidez noizbait Iruñan egiten Inoiz. denean la cabalgata a los reyes. Inoiz ez dut ikusten. Zaten Pues hasi nintzean. lit, Bai. iria gelditzen da, dirudi Sanferminak direla. Aha. Rollo, beste egunan, pasaden egun, osea, pasaden erregegunetan, Mhm. joan behar nintzen zure etxera eta taratu nituen 20 minutu, dena moztuta, ezin zen pasatu, jendea oiuka, eta ia elkar jotzen lekua izateko, Meltxorre ikusteko. meltxor ikusteko, Bai. osea, Inoiz zare paje, edo paja. ni, bai, Bai. Tasmoz. pues ondo, ablantzen divertigarria, baina, Ni txikitan ilusioa egiten zoztan. egiten zen nuzuk ere? Egiten zan atxabaltan, ninguenean, egiten zan kabalgata eta nahi nuen izan paja. Baina Baina ez ziren izan, ez nintzen heldu inoiz. absoluan, ez ni bai, Ah, pues qué pena. zeba. Porque ni ez. Toin triste nago. Eta utzi nauzu erradikuluan kamaran aurrean. Que no, hija? No valgo ni papaja. Que sí. Bai, bai. Papaja? Eta hori zan txistia. Ja. Bai. lit. Sin más. Whatever. Jaiegunak. Galdetu nahi nizun ere, que berez da, hitz egin bar genuena, baina guia gara por las ramas, Bai. gauaren mundua. Buah! Hori bai dela jaieguna. Buah! A ber, gu travestiok normalen egiten dugu lan, jaiegunetan, asteburuetan, mundu guztia libre dagoenean, bagu lanean gabiltza, gauaren mundua. Konta guzu dibina, zure iritzia, zure ikuspuntua, gauaren munduaren inguruan. Gauetan, normalian nau lo egiten. Baina egia da, gure lana dagoela oso binkulatu dagoaren munduarekin. Eta nauenian, de inkognito, nauenian de secreta, de paisano, ez gaustetan gau ere ez. Ez gaustetan, uste dut, denborarekin geroz eta gutxio gustatzen zaidala. Eta ez dakit den, nola esaten da, como kutsara de palo asuntu hau, non nik suposatzen da egiten dudala lan gauaren munduan. Oin bai, jendiak uste dago. Eta honek, emate usta kristoneko azarre bat, ze jendiak uste dago, egiten dudanez lan kontekstu horretan, non jende osua divertitzen ari dan, nire lana dela divertitua bai. Nada más lejos. Ze imaginau,
egiten duzula lan Disneylandian, baina zure barrak. Zure espensan, da jendia divertitzen. Orduan, da oso gauza erraro bat, da gauza bat imposibilidatu izan didana festa batez gozatzea, zezauz lanian, eta jendiak uste daukola munduko lizentzia osua egiteko alnahi dagoen guztia. Ze, klaro, beretzat, hori da bere jaieguna. Eta bil jaiegun hori santu esten. Nola? Ba oso modu ez-katolikuetan. Sagardoarekin. Sagarduarekin, eta sagarduaren barruan batzutan botatze dute como pastillaren bat, eta oso ondo pasatze dute. Eta nik ez daukot kulpaik. Jendia dau guztiz deskontrolauta, eta hori lan kontekstuarekin nahaztia, ez zait gustatzen. Hombre, mesan ere edaten da. Bai, mesa ere ez zait gustatzen. Dudik balego, mesa ere ez zait Ez gustatzen. berdintasunaz dela inbestekoa. Zuzare parranda salia? Parranda salia zara? Lo Ez justo. que- Ez que ni baizu gertatzen zaitan. Jendeak esaten duela, ai, parranda, guazen ez dakit nongo herrira, guazen ez dakit nongo jaietara. Bai, Ba, ekizu zer dagoen ez dakit nongo jaietan? kebedo. Heterosexualak, que gauza bera da. Horixe da. Eta gero, niego Horixe bar da. naiz, hor, heterosexualekin dabiltzara, Bai, oiuka, bai. eta rollo, tximinoak bezala, Edaten. eta jartzen dute, Bai. ez dakit, Botaka egiten, las galletas despacito, Lotus. Bai. y se vuelven locas, Bai. eta niego bar naiz hor erdian, en plan, Bizarrap. amor, Bizarrapen lista osua jartzen dute. amor. Horixe da. Eta hor daude, eske kontekstu, parrandaren kontekstua oso monopolizatuta dago. Ze antza mundu osoak botatzen dau parranda modu berdinean. Nik hemen alegato bat egin nahi dut. Alega. Alegato bat. Edango dut. Edantzazuz alegato bat egin nahi dut. Bai. Jendea, suposatzen da, gure borrokan, bigatzen ari garela, naturalizazioa, normaltasuna, no, Vale. rollo tal. Ez dut nahi. Ez dut nahi. Ez que gaur egungo LGBT gazteak ateratzen dira leku heterosexualetara. Porque ya da rollo inklusibo, rollo mundu guztia sartu daiteke. Pues nik ez dut nahi. Ez que no me da la gana. A ber, izan beharko litzateke aukera bat. Ni nahi dut Ideia espazio ez mistoak. Hori da beste aukera Eta bat. putz. Bai, oza, ideia da jendia ateratzea, eta ez atera bihar izatea, beti zure tokitxo txiki berezia da. Oin bai, zure tokitxo txiki berezia oso guai da. Ez que? Oso guai da, izatea toki berezia. Porque jendea, oza, nik, ez que nik... Ze jende normatiboaren zat toki guztiak dira aian tokia. Ja, lit, ez que hori Bai, da kontua. hori da, bai, Hori da bai, kontua. Eta gero nik ez duan horretzen ere da, jendea, jaietan, ez da gutu nahi duela jende berria. Not me. Txika, deskargat el Grindr, edo el Literal, Tinder, edo bai. whatever. Bumble. Jendeak nola ezagutzen du jendea jaian? Rollo musikon, ez da ezer entzuten, eta hasi barzera hitz egiten ondokoarekin. Bai. Zertarako. Indaike beste alegato bat. Egintzazu alega. Marko heteronormatiboan, erlazio interpersonalak daude hain sumamente gaizki planteauta. Lit. Zezagutu bizu pertsona bat, kontekstu baten non bere ahotsa ez dozu entzuten, eta depende nola soia zen bere itxura ez dozu gogoratzen, eukibizu como nola esaten da, como encuentro traketx bat, baldintza arraro batzuetan, eta gero hortik suposatzen da, atera bizola harreman longebo bat, ez dakit, zonetan dut como pixka bat tradizionala eta kuadrada hau esaterakoan, baina eske begiratzen mozu heteronorma kanpotik, esate izu, hau nola sostengatu dozue oinarte? Ja. Nola da literal. posible, nola jarraitzu dozute bizitzen? Ni heterosexuala izandakoan naz. Egon zen Sentitzen momentu dut. bat nore bizitzan, non ni heterosexuala nintzen, oin asko sobeto nago, argi dagoen bezala. Baina, bazegoen momentu bat, non zuatera bizinen festan ligatzera. Ta oie, sin más. Oso sin más. Gatzen zenuen. Bai, oso ligoia nintzen, beira, eskantzia hau. Dabil kaptatzen gure mikrofonoa eskantziamenduari. Txisa, egiten ari naizela, ez? Ni ligatzen nuen mordo bat gauian, zeukez? A ber, eske depende. Esan nahi dut. Ligatu zer da? Badakigu zer den ligatu. Ligatu da Baino- zeure gorputzeko atal bat berdin da zein, zulo batean sartzea berdin da zein. Ja, pues hori da super erresa. Bai, horregatik, Hori ez dut mundu ligatzen guztiak- dauela mordo bat. Pues eske hori mundu guztiak egin dezake, edo zein Bai, gauten, edo bai, zein bai. momentutan, baina ezin da garrazia. Ze, karo, eske sexuarekin dugun erlazioa ere oso gaizki planteatuta dago. Bai. Porque rollo, sexua, plazerra, no seke. Zein da plazerra diskoteka bateko komunean, Bai. orain ezagutu duzun pertsona baten zakil izerditua zurrupatzean? Hombre, emozio pixka bat baduko. Bai, pues eskin Bai, ditzat bat bai. ere. Eta gainera, batzutan dukozu zure neurotransmisore guztiak como jodiruta zijoaz amazazpik alimotxo edan da, eta Ja, gero pues beste es hainbat que- gauza. Orduan jain beste. Eta orain zein da plazerra? Orduan beste ez. Ba, gero kontatzia zeure lagunei. Eta Ja, itzultzia hombre, komunetik pues- deman, tia! Nik placer hori bizi izan dut. Ez dut influentzia bat izan nahi zen. Bai, eske ez da plazerra, da como rollo. Anekdota.
Bai, baina nola esaten da? Cloud. Hori. Bai. Da, validazioa. Hori da. Validazioa. Hori da. Horixe da. Hori Bai, da. bai, bai. Bada, baina eske jende askorentzat nobixia izatea Ja, da validazioa. ja. Eta daramatzate 6 urte validazioai engantzauta. Bai, baina orduan, jaiari, festari, kentzen diogu validazioaren bilakaera. Bai. Keta. Bilaketa. Bai. Kentzen diogu validazioaren bilaketa. Bai. Zer gelditzen da? Alkohola. Lagunekin egotea. Bale. Las amiguitas. Bai. Orduan, gelditzen badena hori da, Aha. nire lagunekin egon. Bai. Ez dut beste batzuekin egon nahi. Eta niri pertsonalki amorro ematen dit dagoenean lagunekin, zatortzen dira beste pertsona batzuk. Total. Me molesta. Bai. Ni Zertarako. heldua izatearen privilegio bat da ez da zela normalian jendean etxian gurasuak. Jendeak etxe bat dauka, eta lagunekin bizi dira. Orduan, jendean etxietan egotia, tontuan aita. Ja, Tontuan aita. la mejor. Gozar. Lit. Solo gozar. Bai. Bai, hori da. Ze azkenean, zagar dagoa. Dabil itzultzen. Bai, jazta. Jendeak, niri ansidadia emote usta urtetzeak. Toki, ez ezagun batera. Jende, ez ezagunakin. Musika mediokarriarekin. Mediokarria zieso, porque batzutan txarrarekin. Bai. Eta gero, fanbizare etxera, edo de repente iluminau batek esateko, ai ama, esan dozta, nosekienek fateko ona, dauela hemendik 40 minutura Pereza. autobus bate, utzi dakian, me quedo en mi casa. Txelo García. Orduan, ez dudan ez nahi, nire burua esposatu baldintza hauetara, sortzen ditut nire baldintza propioak. Eta orduan, oso parranda honak bota ditut toki pribatuetan. Eta pribatua ez da beti errazera bau bat, porque ez da inoiz, porque ez daukat diru hori. Baina norbaitan etxia, edo asteburu baten norbaitan toki bat. Eske etxetan gainera, egin dezakegu gauza bat, horreia, helduak garen ez dugun egin, baina nire ustez itzuli behar dena, dela botelloia. Jaz. Eske, cariño, gaur egun saliraku bataz, edo aberatsa zara, edo tontua. Edo tontua. Eta jende asko ez da aberatsa. Pues eske orduan, etxe batean erosten dugu, bueno, supermerkatu bateko. Bai. Sartu pitido bat, gero Bozka merkeena, bai. Unkas limon. Badakitu ze beste gauza bat gustatzen heldua izateana? Ze? Egunian edatia. Niri ez, tio. Ni saiatzen naiz baino. Day drinking! Ni saiatzen naiz, baino eski zai gustatzen. Rollo niretzat, alkohola edatea da festa egitea. Osa, ni emborratxarme por emborratxarme, eski zut ulertzen zertarako. Eta festa egiteko ez da por emborratxarte? Ze diferentzia dau festa egin? Pues que edaten dut gero festa egiteko. Baina festa hori? Zer? Zertan deritzo? Festa. En plan, ateratzia musikakin eta dantza egitea eta... bale, esken neuriak normal. Hombre, porque ni edaten maut gero. Ez ere egiteko? Badakitu zer dan santu estia... Ez ki, ez du dantza egiten markatu. Nik ez dut dantza egiten eta hori aukatu bedot. Pero ez dut arantzara. Badakitzu zer dan jaiegunak santu etxitea. Hau nik egiten nuen. Ateratzen zare kalera, soia ez taberna batera tikititak eta... De repente, pues, abesti hon bat badau, pues, sin más. Mugitzen da zu pixkat jainkuak emandotzun gorpuz miserablia. Eta gero soiaz kanpora erratzaiekin. Eta hor dau, el tema, hitz egiten. Jendia, inditut nire bizitzako eztabaidarik eta konversaziorik apasionatu eta politenak jendiarekin. Eskego horretu dut. Bihurtzen nazelako, eta ezagutzen nauzu. Edaten dut alkohol tanta bi, eta bihurtzen naz altaboz bat. Eta nau, oiuka, nire bizitza osua kontatzen mundu osuari. Nahi dut jendia ezagutu. Nahi dut. Nik bai. Pues nik ez. Nik bai. Osa, eski zutu lertzen. Nik bai. Puntua. Nik bai. Ni nerabetan ninguan txungauta zegoen jendiakin, edo burrukan zegoen jendiakin, edo bere bikotiakin eztabaidatzen zegoen jendiakin, porque nahi nuen enterau del tema. Ez dut nahi dantza, nahi dantza dutxan ingo dantza. Ni bai. Pues zutu lertzen. Bale. Nire ustetan dantza egitea. Bale. Disfrutatzea. Horregatik bakarrik ateratzen naiz, rollo espazio esmisto bat dagoenean, edo zerbait LGBT dagoenean, bestela, me quedo en mi casa. Hombre, eske badakitu zen. Zertarako, aterako naiz tabernatik, egongo dira erretzaileak, nik erretzea gorrotatzen dut, aterako da cualquier heterosexual, eta galtuko ditzakize, eta hasiko gara, oiuka, ile odio. Zein da puntua? Ordez berdintasun bat dago, nik gorroto eta alboroto eta desastre horretan postasun asko aurkitzen dut. Zeba? Postasun asko. Ze badau tema beti, entretenimendua kalean, zeure begien aurrean, badakitu ze gauza egiten duten heterosexualek superongi, kantia eman. Baina kante mal. Ze uste dabe mundu osua dela haientzat, eta gero jendia azten da ostixaka, eta nire jaten palomita.
Yes. Bani eske ez, no me interesa, Vale. egia esan. Beira, bakoitzak santu estan ditu haien jaiegunak nahalduen bezala. A ber, niretzat jaiegun bat santuestea Mordo bat da, gustatzen dantza egitea niri bat. hori bai, baina esan nahi dut, niretzat jaiegun on bat da Bai. etxean gelditzea, Bai. janaria eskatzea edo zerbait egitea, Oh. eta ja. Eta ikustea rollo maestros de la costura. Eta sagardoa edatea. Jaiegunean justo ez. Igual, ateratzeko egunetan, bai, eske ateratzeko, begira, niretzat, Txoin, bai. ni atera baren zenean festa egitera, nik apuntatzen dut egutegian. Rollo, larun bat honetan, badokat bazkaria, edo daukat afaria, edo daukat zerbait, eta gero badago juerga. Vale. Nik apuntatu behar dut, mentalitzatu behar naiz, eta niretzat egun hori ez da jaiegun bat. Vale. Da egutegian daukadan zerbait. Me explico? Bai. Hori ez da jaiegun bat niretzat. Vale. Adelante. Esango zut, zein da nire jaiegun ideala? Bai. Azten dago iseko 11etan. Ok. Azten dago iseko 11etan, jaikitzen naz, nire etxian egun oso dukot libre, egiteot kristoneko gozaria, gelitxu naz nobitekin 12 errixetan atzeot bermut bat. Gero atzeot beste bat. Hau jamar izun. Eta gero atzeot beste bat. Eta nau oso pozik. Eta lagunekin fritiko. nau, eta atzeot pintxo bat, eta gero igual beste bat. Eta depende, ambientearen temperatura erabakitzen dugu, kanpuan bazkaltzea. Eta kanpuan bazkaltzen gau. Jatetxe guztia dago alienatuta gure presentziaren gatik. Dakartzkigu gainean, lau bermu bakoitzak, eta duan gaz, Ja. kantian. Eta da rollo familiak, en plan, elkarrekin bazkaltzen, eta guondoan. Eta zurrupatu zenio, Horixe baina da. nola? Horixe da, Jazz Queen, nabil pelukia atzera tiratzen. Baina, bueno, jaten gau kanpuan, gero beste tragotxo bat, beste buelta bat. Igual dauzea osera iteko. Haimeste denborak etxetik kanpo? Nik ez dut ikusi, haimeste? Esan dut nire jaiegun ideala. Hau vale. gertatzen da urtian igual bitan. Bale. Bai. Eta bolia aurrera kadoia, eta oso ondo nabil bazaten nire lagunekin, In Broad Daylight, jendia dau bere seme alabak eskolatik ateratzen tani dau doble bat egin ja, doblauta. Gero sieso, lokuron, afaltzen gau kanpuan bebai, orduan jandet mordo bat, edandet mordo bat, hau Biblian deskribatzen da placer eramaile bat bezala, eta nau, 12etan, oian sartuta, con el cintrón tomao. Lota. Egunian santifikatu behar dira festak. Egunian. Ze bestela, gauian egiten baizu, galtzen dozu urrengoko eguna. Aste santuan badago egun bat egiten dena meza bat gau ez. Bai, Ez dakit zergatik, baina ni behin egon nintzen txikitan. bai egiten da. Niko ez dakit segatik, ez dakit ezer. Ez dakit segundan. Urteguna ostirala. Ez da oierraren meza. Ez hori da beste gauza bat, ez. Eske beharko genuke hemen espezialistaren bat. Bai, klerigo Klerigoan bat. apaizaren bat edo ekarri beharko dugu. Edo gutxienez, honi buruz dakien norbait. Ui, eko. Eta nor dituko duzu, Hake buskar. Agun kura marikita. Sartuko gara Grinderren. A ber, aurkitzen dugu norbait. Bai, Que se anima a venir. abeira. Jaiegunak. Hasi gara Horraz. lehen hizketan, Mhm. eta gero joan gara berriz, travestismoaren munduari buruz. Oh, Eta gauaren munduari buruz. Zubozu anekdotaren bat ola kontatzeko. Zen nik bai. Asi. Ni hasi nintzen lanean, eta Bai. igual ez jendeak oraindik ez daki, ni hasi nintzen lanean ezkontza aurreko festetan. Bakea zure. Edo gazteleraz, despedidas de soltero o Horixe da. soltera. Azteko ja, kontzeptu regular bat. En plan, eskondu biesara, oduan zure bizita zua izan da miserable, así Bueno, que eskondu baino lehenauko eske- egunean jai. Ez hori flipantea da, gainera ez da hori, ze da. Jai egingo dugu, hau da. Jai egun bat, santu etxiko dugu. Horixe, Eta, egingo duguna izango da. Striptease batera joan, bai, ze dirudienez, azkeneko aldiz ikusiko duzu zure bikotearen ez den gorputz bat, bai, zure bikotearena ez den gorputz bat, sin más, azkeneko aldiz, muy sin más. ja las cagado, Bai, ja ez duzu beste ezer ukituko zure bizitzan, bai, egingo duzu parranda gainera ez dago, como, praktikamente dena, egin dezakezu nahi duzuna, tipotifikatuta. bai, egin dezakezu nahi duzuna, gainera dago modan hori, beste hiri batera joatera ridikulo egitera zeinork ez ditu ezagutzen. Jendiak dauko hainbesteko grina, ridikulo egiteko. Eske? Jarri Daukate. peluka bat? Literal! Eta atera kalera? Hori egon Eske? naiz esaten. Hori da, Ez zure dut ez ulertzen. kontratau travesti bat, izan travestia zeure Lit. despedidan. Bai, Bai, ze nik gainerako jantziko zaitut olako guapa. kontratatzen dituzu eta eskiga daude, rollo, profil berdinak egun guztietan. Bai, Dago, nire mai gogokoena, direla, un grupo de jubiladas, jas. egi dira, dena nire, edo, Baina etorri diaz edo, kongaiarekin. edo jubilatu behar direnak, Aha. beti etortzen dira, ja, pues ez dakit, Bono kulturala dakate. igual etortzen ziren por pasar el rato.
Ez, daude jarrita por el establecimiento, en plan, día de oficio. Pues igual izan daiteke, Bai, baina bai, ja bai, beti bai. egoten ziren, eta dira, las más divertidas, Yes. las más loquitas, Esaten rollo dute, divorciadas, bai, Vale, eta dira onenak. vale. Gero daude, gizon zizeteroak, Aha. eta begira, guk hor, Guk, bueno ez, ni lan egiten nuen susipusi eta donatela manirekin, bai, zu eta beste biktimak. ikusi dugu denetarik. Yes. Bai, denetarik esan nahi du, denetarik. Aha. Nik eramaitut etxera galtzontzio batzuk, Beira, usaus, sudaus, beira. bueno, dituen eraman etxera, baina eman zizkigun, Bai. ikusi dugu denetarik, esan digute denetarik, eta ez digute egin, ze ez genuen nahi, eta ez digu utzi, Aha. baina hubiéramos hecho lo que sea. Vale, vale, vale. Jendeak Bai. ikusten du travesti bat, Eta y se galtzen vuelve du. loca. Eta nire Bai, teoria da, Mhm. gizonek egiten diotela travesti bati, emakume bati ezin diotena egin. Haukakotxen artean. Esan nahi dut. dozun esaldi hori oso popularki esaten da, baina ez da travesti esaten da beste gauza bat. Zer, trans. Bai, bai, horregatik. Edo badakitu clandestinidadean biziden Bai, edo zein bai. minoria sartu Bai, dezakezu. baina esan nahi dut, horretan, beraiek bai. ikusten dute emakume bat, eta por esta sociedad, woke, ezin diot ipurdia aukitu, ¿qué vamos a hacer? En cambio, travesti bat ez da emakume bat. Bai. Se permite todo. Bai, Eta guk bizi izan dugu. bai, Incluso susi-pusi dela 2 metroko travesti bat, bai. osea, eta eskerrak segurtasuna geneukala bertan, No, pues seguro. Orduan, jendeak Bai. esaten du gizonak ez borrotatzeko, baina nola ez ditugu borratuko? Hori esaten da jendeak ez da basko pentsatzen. Ni, Edo ez da ateratzen leku heterosexualetan. Ziur nago. fijo. Ze ateratzen bada, Edo ez da begirada maskulinoaren biktima, zizenteke Ja. beste gizon bat, orduan erraix. Baina nik eraman nuen ohore askorekin duela gutxira arte titulo bat. Eta titulo hori zen, ezaguten nuen travesti bakarra, ez zeukona babosorik. Ez zeon inor, niratzean, sexualki, modu deseroso batean hitz egiten. Ez dakit zergatik. Baina, duela gutxi egin ginen Xarmarenek eta biok bolo bat, egin ginen bingo popular bat. Batibo batek aterazan esanatokira, porque zeukan munduko baimen guztia esanatokira sartzeko, ukitu egin genduen, en plan, izterretan eta hankatik gainera como eskua sartu zen, eta nik kenduen otzan oso modu edukatu batean, bai oso modu humillante batean, zu pertsona batek dituzu. Bakitu, zu hor, ni Bai. hemen, esanatokiaren terrenua, neurie da, nik Bueno, iteot lana. eske hori Eta gai bat da, berriro igozan. Hori gai bat da jendea estenatokira igotzea. Egon ziren ostixak. Egon ziren, ni ez, ni fanin nintzen. A ber, eske amor, tio, niri ez edukuritzen holtza batera igotzea. Zu sartzen zare okinen Sukaldean, labean, ez zara sartzen sartzen. zare restaurantian, sukaldean. Ez, barduan, segatxik nire toki putian sartu. Segatxik uste oso mundu hau dauela iraikita zuretzako. Ja. Segatxik uste izo? Gainera da, Ez da, rollo jendeak nahi du ridikuloa egin, baina gero ridikuloa egiten du eta lotxa ematen dio. Bai. Orduan ez du igo nahi, orduan jitzine. Tia, Get a aklarate, job, bai. zoaz terapiara, a mi que me cuentas. Zoaz terapiara edo... ez Apuntate, dakit, jo que sé, antzerki egitera, Horixe eskizakit, da. uzin eripakean. Aqua gym, Bai, jendea, igotzen da, gehien bat, emakume, osea, Andre rollo cuarentonas, izan ditugu, igotzen bai. dira así loquitas. Disfrutonas, bai. Amor. Da oso tema kondescendiente bat. Hasi nahi gara dute- jisten, igotzen badira haiek, nos bajamos. Bai. Kobratzen dugu igual, etxera. No, porque haiek nahi dute egin turismo de klase, eta nahi die rebajatu gure mailara. Badakitu zen nahi dute zen, ai ama, nago travesti puta honeik bezain loka. Ah, Ja. qué locura. Ja. Baina ez da bat ere polita. Ikusi duzu Twitterren, bueno, izan, bideo hauek rollo travesti bat, emakume bat lurrera botatzen. Oso ongi. Eski oso ongi Oso egin da, ongi tio. egin da, Egin behar bai. da. Itxoin, Markatu, esken zaren molestatzen, gero moztu Hartu postprodukzioan. sagardo. Ai, pixka egia bat. da, hemen daukat trago refreskante bat botatzeko aukera geure sponsoraren esker. Inoiz ez dut izan saboteatu didan persona bat, bueno, bingoko tipua. Baina generalian oso gutxi izan ditut, Pues eta hau guk da, bai. eman didazulako izugarrizko aukera bat, eta beti egongo naiz, eskera minez, beterik, zeuregatik ez dut inoiz egin, benetako lan, gau munduko lan trakets Bueno, prekario bat. eske prekaritateari buruz hitz Prekarioak egiten, egin ditugu, baina Bai. ez kontekstu horretan. prekaritateari buruz hitz egiten guk kobratzen genituen 60 euro. Bai, 60 euro. por la Eta despedida. lan egiten genuen ia gau osoa. Bai. Travesti Eta hori bat. da, generalian oso bolo. Eta gainera, ez genuen egiten lana holtza batean. Ez, Zen arras del suelo. bai. Claro. Zu imaginatu. Trabajo de campo. Hori zer zen? Jende egotzen zen, tal, konga bat egiter, no seke dagoen plan. Duela gutxi, bera, nila mundu hori utzi nuen,
Eta duela gutxi egon ginen ere jai batean, kinto batzuen jai batean, eta gertatu ziren bi fenomeno oso interesgarri, soziologikoki Bai. aztertzen baditugu. Lehenengoa da, publikoaren erdiak ez zigula kasurik ere egiten, Jazz! Oso ongi lan erdia inbizu. lit. Bai. En plan, bazeuden, eske gainera, sentitzen dut, betiko gai izatea eta astuna izatea baina ziren gizonak eta matxiruloak rollo al fondo, Guai. kasurik Muy ere guai, ez egiten, dut gura etortzia. eta aurrean, bi marikita eta lau dibortziatu, Oso ongi. living la vida, Bai. eta izan zen zoragarria. Eske, haientzako da festa, bestientzak ez. Lit. Jartzen baute futbol partidu bat, geldiko diren marikitak, atzean, eta bestiak aurrean, no pasa nada. Eta gertu zitzaigun gauza bat dela, travestismoaren munduan, gauaren munduan eta mundutan asko ligatzen dugu Aha, chaserrekin, nik ez. eta denetarik. Bai. Eta Instagrameko mezuen MD, bitartez Mhm, asko ligatzen da. mhm, Eta, bueno, denetarik ikusten da. Bai. Baina, jai hau eta gero, jasunen munduko mezurik. Da entre cute eta turbioa. Vale. Zela pertsona bat esanez, kaixo albina, zezora garriatzo, no seke, ligatu daiteke zurekin. Aha, Eta esan nuen, oie, consent. gutxienez, Bai, galdetzen du. bai. Si se puede ligar. Erantzun zenion. Ez nire entzun. Vale. Ez que hor... Ez oso dut erantzuten inoiz, porque askotan jendeak egiten duena da jatzea, kaixo, zuk erantzuteko en plan, Bai. Talban ja kaixo, barruan y ya, entonces ya te mete. Bai. Eta en plan, Ez que esan behar nuen oso cute ital zurekin ligatu daiteke, baina eske jokatuko nuke burua. Ez da jokatu behar, ez da jokatzen. Baina jokatuko nuke, ez da zuzula, ez ezin da, eta kabrea biten dela. fijo, ja, Orduan, fijo. ez egin galdera bat. Ja. Ez bada benetako galdera bat. Bai. Ne- Ze turbio, nik ez txut inoiz esan? Ez, duzu MD batera izan. Ez? Zuk ikusten nauz? Ja, Amor? ja. Zin, no? Bueno, baina esan nahi dut, mundu guztiak dauka bere publikoa. Bai, baina nik ez dut aurkitu eta oso posik, Oso guai. Igual beldurra ematen diezu. Ke guai. Beti jarri izan dut distantzia bat nire eta publikoaren artean, eta iteot aposta eta gustatzen zait. Zeba. Zen ni nabil nire lana egiten. Eta lehen esan dudan bezala, eta hau dauko bastante erlazio gau munduaren asuntuarekin. Ze, claro, travestiak izan gare oso popularki deituak animadoras de fiestas. Uf. Agur. Uf. Osa, zeure lanaren parte da festan integratzia. Neure Bai. lanaren parte ez da izan behar, ez da gertatu behar. Ni nabil nire lana egiten zu faten zarenean jatetxe batera, dau, jatetxeko jendia, parez, zu. Bai. Ba, nik berdina. Ni daukot nire showa egiteke, mesedez gozatu, mesedez etorri eta mesedez ondo pasatu. Oin bai, ez nazure laguna. Uste dut, travesti asko, eraman barko zutela kamiseta bat, Impact Font 72, ez naz zure laguna. Bale, hemen imar dugu gauza bat. Ein, Egin bar ditugu oraintxe bertan, bai, drag show batera joaten zarenean, bai, bete bar dituzun arauak. bai. Ein zarata tokatzen danean, Hori da, oiukatu, txalotu, bai. zerbait egin, Tokatzen denean. tokatzen denean. Osea, Bai. nik adibidez, kentzen badut kristoneko zerbait, eta gelditzen naiz, pues praktikamente entetas, oiukatu, Oiukatu. zerbait, egin Izan zerbait. jazz Eski Euskal queen. Herrian jende getzen da, hola. Eslei. Bai. Eta ez du zer egiten. Nahiago dut gutxiegi zadateitiak egeiegi, Esango dut. A ber, gehiegi, pues, hasta cierto punto, baina diozuna Bai, tokatzen denean. bai. Bukatzen da zenbakia, txalotu. Hoixe da. Bukatzen da zerbait grazia egin dizu, Bai, farregin. hoixe da. Oiukatu, lasai. Bai. Entzun nahi zaitugu. Zebertzen gaude, holtzan, eta dirudi gaudela, Bakarrik. pues, mezan. Bai. No. Eski, incluso, mezan egiten da soinu gehiago. Mesan egiten damo, oso motoa. Mezan tokatzen dena jendak abesten du, Super edo hitz egiten interaktiboak du. dira, bai, noski. Gauza bere egin marko nuke, Bai, orduan. bai, bai. Lehenengo araua, Bai. oiukatu edo zarate egin, Hmm. tokatzen denean. Bigarren araua, Gaztau dirua artistetan. oso ongi izan da. Bai, ekatzen badu merchandising Erosi edo badaude merchandisea, propinak, Erosi sarrera, edo eman propina. horixe da, entzun haien abesti zistrinak. Eta gero taberna batean baldin bagaude, kontsumitu. Bai, Ze normalean, Kaxaren- jendeak eramaten gaitu lokal batera, bai. jendeak kontsumitzeko. Eta igual kajaren zati bat travestirantza. Hori da, ordan bai. kontsumitu, baina eman alber diozu dirua zuzenean travestiari, Aha. emaiozu. Bai, Moduren baten abertzean, emaiozu. Zegetak esaten du, eske, karo, hemen ez dugu bileterik, ze, karo, estatu batuetan, ez dakit ikusi duzen inoiz, estatu batuetan beti ematen zaiet tip bai, edo propina bat, ze dena dira bileteak, bai. hemen ez. Niri bota txamponak. Balio jat. Egia da. Bueno, Bai, euro bateko txamponak, euro biko txamponak. Eman bost Eta euro. sentimo blog. Bai, hori bestia da. boste eurito. Hori bestia da. Bai, hori bestia Eta hori. da. Bi, hirugarren arau bat. Beste nik esango dut. Igo gauzak sare sozialetara. Oso ongi izan da. Igo Eta gauzak. aipatu. Bai, bai. Ez, Ze. igo gauzak sare sozialetara, baina ongi ateratzen banaiz. Ah, nire berdin. Esan nahi dut.
Bai. Batzuetan, hau ez da subjektiboa, ni ateratzen banaiz, hola argazkian, Bai. pues igual, argazki hori ez da igo behar. Baina Ez da beharrezkoa. fanak ez dira izan behar fotografuak. Ze batzutan, eventuko fotografuak ateratzen zaitxu horrela. Bueno, baina esan nahi dut, igual pertsona batek, gai selfie bat, eta zuateratzen dara, pues super gaizki. Bai. Pues tio, hori ikusten da. Ja. Ez digo. Bai. Nik egin dut argazia jendearekin eta ez ditut digo, porque no procede. Mhm. Orduan, edo ez da, hija, un filtro Valencia edo zerbait, Bai. un Paris, Un tomate. Gutxienez. Hola, nire aurpegi izan. edo ez Bai. dakit. Baina, bueno, zerbait jarri. Orduan, Geixo igo ditxuta. eta ipatu travestiak. Sí. Ze gehiago? Hau da, subkategoria, mitan griteko arauak ez ikutu nire ulia. Ah, eski hori zen nik Ez esan behar nuena. ikutu nire ulia. Ile ordeak ez dira ukitzen. Ez, oin nabil ja borrokan sofarekin eskentzeko Ja. hilordea. Osa, imaginau zeurekin. Zu imaginatu, ni dara matorain bertan bi ile orde. Bai. Honek dauka kriston pisua. Zuk hartzen banauzu, hola. Argazki bat egiteko, zengo banitzen bezala zure tio Paco. Bai, Eta hartzen torsion, hauzu hola. kontusion. Eta niri, tiratzen banauzu hola Bai. batzeruntz, bi gazta gertatuko Bai. era. Mina, nire lepoan, Eta alopezia. eta igual, ile ordea joatea. Oixa. Zu imaginatu, niri, ile ordea kentzen badidazu. Ah. Bueno, es que monto un pollo Mhm. que me quedo sola. Begira. Behin susipusiri bultzatu zioten eta susipusik pertsona bat lurrera bota zuen, Mhm. eta gainera, pues, morta, oza, hor, kriston movida sortu zuen, en plan, ai, baina nola, baina, que exagerada. Berak zen zuen, 2 metroko travesti bat naiz eta baitut 20 zentimetroko takoi batzuk. Bai, Ez bultzatu? claro. Ez bultzatu? Baina txoin, nola bota zuen pertsona lurrera? Pum! Baina efekto domino edo aposta. No, aposta. Venganza? Onena. Yes! Eske onena. Hori oso ona da. Dik ikusi Hori nuen. oso ona da. Bai. Bai. Ez gurutzatu marragorriak. Marragorri batzu daude oso argi eta oso ikusgarri guztionzat. Eta hien artean, ez ukitu travesti baten ilea. Horixe da. Eta beste pertsona askoren ilea ere, jendearen ilea ez ukitu, jende ez ukitu. Hola, azteko. Bai, consent. Eta gero galdetu, badugu fan bat dela onena, hemendik shout out bat dela olatz ditzen da, gui Mhm. deitzen diogu Bai, labrat, Horixe da. gogoratzen duzu? Bai, Bratiana. Da onena, eta beti argazki bat eskatzen digunean, super modu egokian galdetzen dit, hartu aldizut, hola gerritik Horixe da. edo, tal, ditzen dut, bai, noski. Edo nola egingo dugu argazkia, ze justo pinta honekin ezin dut esan. Baina travestiok ere batzutan ilusio optiko oso delikatu bat. Literal. Eta depende nun dagoen argia, edo nun dagoen arropa, edo nola daukagun gauz, zure Sony Xperiaren flash zistrinek destrozau leike, niria ez, baina zeure lana, zezuk lana asko Bueno, itezu zurea zure ere. itxuran. Zuk Baina nik destrozetez nik bakarrik. Baina zen nahi dut igual Bai. gaur ez, baina beste batzutan bai. Bai, bai, egiten bai. duzu. Bai, zen dut, bai, Hoxe. completamente. Eta Arau zerbait- gehiago ditut gure boz. Bai, baina izan izan barroen Toke beste ja. zerbait hori buruz, argazkiari buruz, eta, bueno, ni baukat beste bat, bere argazkiaekin ere lotuta dagoena, baina orokorrean, Hmm. ez, eta hau benetan turbioa da, Aha. ni bakit igual zure intentzioa ez dela turbioa edo txarra da hona delako, baina ez eman musurik ezagutzen ez duzun pertsona bati. Horixe da, bai. Nik batzutan ditut horrela. Baina ikutu gabe, en plan, Hori, en plan, aurpegia hemen. lokitaz, Bai, baina musuak, hemen, bai, no. bai. Eta pikos. Rollo, emakume bat cuarentona, lokita, divorciada, hay un pico. Amor, Ja. no procede. Un pico? Zurekin? De qué? Deshumanizazioa da. Eta gertatzen da? Deshumanizazioa da, zuk egiten mozu selfie bat Messirekin no le das un pico. No le das? Eta ematen botzazu Bueno, security. aitanari zara. gertatu zaion behin. Bai, baina aitana neska bat da. Ja, Deshumanizazioa. egia da. Bai, bai, bai. Egia da. Ez gaitxuste ikusten pertsonak bezala. Ba, sorpresa, Ai. bagara. Beti kexatzen zarete inbeste podcast hauetan. Bai, Oso ondo etorri jat. bai. Bai, bai, bai. Oso Jarraitu. ondo dago. Beste ara Voluntarioak. Egon behar bai. dira. Egon behar dira. Bolondresak Orain eskatzen bai. baitugu, atera. Baina lan bat daukate voluntarioak. Ez que egia da, benetan, osea, Mira, Bolondresaren momentutik zabitz showarekin kolaboratzen. Bai. Orduan, mesedez lagundu showa ondo urtetera. Ez izan lotxaik, porque bestela ez urten de voluntaria, ez izan protagonismo afanik, porque ez zaude protagonizateko, taka. Eskatzen baizut, kaixo, Jonander, kontauko estazu zure bizitza osua jaio zinenetik. Barduan igual bai. Baina hori galdetu arte, zare, kriu, zare showeko pertsonala. pit crew. Horixe da. Bai. Eske hemen nik beste alegato batekin nahi dut. Alega, Tio, mesedez, barkatu. tiak ejantzin da. Barkatu, Vale. barkatu. Bro. Es que, a ver,
galdu behar dugu, guk galdu dugu, mogur batean, lotxa. Galdu behar da lotxa, tio. Osea, bizitzan gertatu zaidan gauzarik onena da ridikuloa egiten hastea. Edo ridikuloa besarkatzea. Tio, mundu guztiak egiten du ridikuloa. Moduren batean edo bestean erortzen bazara, edo zerbait arraroa esaten baduzu. Edo jo que se. Tio, ez da ezer txarra. Osea, ziurrenik ikusi da zaituenak aztu du ja. Jendik dauko beldur bat. Jendeak dauka kriston beldurra ridikuloa egitari, lotxari, eta benetan ridikuloa egitea da munduko gauzarik onena, evidentemente, hemen parentesi bat, baina ez duguak ez baituzu molestatzen. Porque etortzen bada la loquita a gritar, hori molestatzen du. Hori ez da ridikuloa, hori da molestatzea. Baina, tio, ez kendu lotxa benetan. Hori bai. Kendu lotxa, eta jarri peluka, eta atera kalera, eta un crop top, eta pertsona batek esaten badizu, ez duela zurekin ligatu nahi, ez da zer txarra, jazta, osea, move on. Ez da, ai, que ridikula, ai, que vergüenza, ai, que no sé qué. Tio, beti gaude obsesionatutak lotxarekin. Eta ridikulua besarkatzen duzun momentuan, benetan, zoriontsuagoa zara. Bai. Kulpa, emozio kristau bat da. Eta lotxa kasi-kasi bebai. Lit, bai. Lotxa kasi-kasi bebai. Pensaten bozu. Da doktrinamendu tresna bat. Eta nik ez dut ino doktrinatu behar. Pinta honegaz. Ba, egia da. Baina, bai, eske, tio, ni saiatzen naiz nire lagunekin, Jendia aterrorizauta bezi da. Bai. Baina oso, en plan, jendiak, hau da super okei boomer, baina jendiak ez daunai telefonoz deitu tokitara. Ni pixkat hori naiz ere. Eta orduan, segatik? Ez que ze gustatzen. Telefonoz hitz egitea. Lotxagatik? Ez, ze gustatzen telefonoz hitz egitea. Baina motiboen bat egon da. Ja, pues ez dakit. Ez bada lotxa? Ez haude zure ahotsaz arra? Nahi zure abeslari ahots politaz? Zuk egiten duzu oso ongi. Hori beste gauza bat da. Osa, nahi bostazun nire marroia bota... Begira, ni adibidez, zenik consejos vendo y pa mi no tengo. Nik ez du lotxarena, baina gara adibidez, bai ematen dela lotxa edo inseguritatea gauza bat. Eta gutxinaka ere naiz ere kentzen. Zeri naiz, bai. Hasi naiz gutxinaka kexatzen. Eta kexatu behar denean, kexatzen. Bai. Eta telefonoz ditu behar baizut. Eta, si me tengo que cagar en Dios, egingo dut. Ez que egin behar da. Au! Zapaldu inostazo. Ongi gaude. Boomerrek, bai. Oso hainbeste gauza indut gaizki ez dauko denbora kontatzeko. Oin bai, karen asuntua, bai. Bada horre, puntuak egin dituzte. Hombre, beti logikarekin. Batzutan, batzutan jendia katxondea baiten da, zutaz. Bai. Eta batzutan deitxu inbioso. Eta batzutan esan bezu, dutak ereski oso gilipoi. Beste egunean nio nintzen mafreri erreklamazio bat egitera. Hoixe da. Eta la tipa de la oficina, con todo su santo coño, esan zidan, erreklamazio bat, tori formulario hau, bai. Bete eta bidali emailez. Bai. Kom? Bete a tu casa. Como? Formulario bat? Bai. Eta zinitzen oiuka, ez nuen ezer lortu. Formulario idatzi nuen. Eta bidali nuen, bai izan den mafren erantzuna, maitia, asko sentitzen dugu. Bai. Musutxo bat. Errege emerikoa. Onena, agur. Bai. Hori izan da erantzuna. Jazz Queen. Baina, tio, kexatu behar gara. Hombre, kexetzen bagare guztiok batera zera behitxin bioko da. Ja, nire ez... Hemen dik asmatu ziren grebak. Eta grebak oso ondo fan. Ja. Berdiro, Nire gertatzen zaita ebez kexatzea, oza, igual, imaginatu gertzen zuela janaria hotza. Bai. Edo janaria ez dakit nola. Bai. Niri hor bai maten dit. Ez que hor, kexaren biktima da zerbitzu industriako mindundi gaixo bat. Eta ez dotzat minain. Ja, nire duena dara ongi jan. Ni bai. Orduan, hor dau zerbait surfeatzeko, non esan bizun, bale, ongi jan nahi dut, baina igual pertsona hau amazazpi mai ditu atenditzeko bera bakarrik dago, porque bere jefia da tontolapiko bat, ez dau jende gehiago jartzen. Orduan, hor dau zerbait zerbitzatzeko. Ja, baina bez, hori kontua da, eta uste dut, hau generazio aldaketa bat egon dela, eta gero eta gehiago konturatzen ari garela, kexatu egiten garenean ez gara kexatzen adibidez langileari, edo langileaz. Ba, eski, gurasoek bai! Hori bai. Osa, gure gurasoen generazioak bai. Ni behin izan nuen, kriston movida korreo zen, ze burratako korreo zen, bat zegoen, persona bakarra lanean, eta karo, jendeak esaten zen, porque imaginatu, hor sartzen ziren hilarak. Baina, karo, jendea zen en plan, eske lotxagarria da, eske jarriko diguzu, hoja de reclamaciones, eta jarriko dizugu, eta no seke. Eta tipa, en plan, pues tori eta jarri, si niri que me cuenta, sabes? Eta gazi ginen, neske gazte bat, eta ni, en plan, tio, keberak ez daukarrua, keberak daukamen lanean, dejadle en paz. Ez eman dizu horriak, pues ya está, jarri una reclamación, ez que zen eduzu berak egitea. Bai da un osinio bat, beste belaunaldian dela, en plan,
denok egon bigare puteauta. Badakit, Ja. osea, egon nik bakarrik puteauta ni kliente, baina nahi dut aukeratzea egotia puteauta ni klientia eta langile be bai. Ja, baina gero gainera boomerrek egiten dutena da bilatu konplizeak. Horixe da. Kexatzen hasten direnean. Bai. Eta niri kristona amorra ematen didan gauza bat da, pues, supermerkatu batean edo denda batean, dagoenean bakarrik pertsona bakarra kobratzen, Bai. eta karen bat, bete hasten da, aizu ezin duzu inor deitu? Pero amor, nio, denez zure etxera zer egin behar duzun? Osea, ez zela faltan. Eske, edo bestela hartu eta jarri reklamazio horri bat, eta esan, tia, hau, aldatu behar duzue, puntx. Baina utzi, neska gaixoa, edo mutil gaixoa bakean. Kapitula hau zaren hasi joan. Jaiegunak. Bai. Eta jaiegunetara itzuliko Zein gara, da zure zenbat jaie- denbora dara maguia. Como ordu tala ordan. Zein Nena. da zure jaiegun gogokoena? Nire jaiegun Badakit gogokaena. zuk egiten dituzula galderak, baina... No, baina hau da elkarrizketa bat. Ez aidazu. Nire jaiegun gogokaena. Rollo... Niri adia inauteriak. Zeba. Ustetan jat. Jendia mozorra egiten da. Ezi kontua da, Iruñan ez dela, ia ez zer egiten. Hori egia da. Ez que niri putxianaz. Eta ez egiten zuzuek. Mozorratu. Nik ez, porque ja, total. Hori ja, Baina bizitzan zehar asko gustatu izan zaizkit vale. jaiegunak. Ze gainera uste dut inauteriak diela oso guai, eta hau esan aplikatzen den gamontzal gauian edo ez. Baina uste dut oso guai dela jendearen mozorruetan ikusten dozula hasieratik pertsona bat ezagutu gabe, bere pertsonalidadearen isla Bai, dena ikusten duzu. Bai. Dena. Adibidez, mozorratu basara del juego del calamar personalidadea ez dago. Bai. Ez dago. No, hori fuertea da. Bai da. Pertsona, en bede esan horekin zoazen eta esango izun nolako azaren, Bai, esan zertaz mozoratzen zaren, Ez geraz eta bi esango izun talde. nor zaren. Bi talde daz, bata da, aukeratu biot, aukera sozial hau nire espresioa lantzeko, eta bestia da ez. Orduan deke toka, el blablakar, pues ya está. Edo, erratzaten jantzten zan jendia mafioso bezala. Zan korbata bat jarri eta ya está. Ni gorrotatzen duena da, kani, edo txoni, edo Porque ez dozu nahi lan rapero, egin. edo trapero, eta da rollo jartzen duzu berskako top bat, eta esaten duzu trapera zarela. Ez duzu lan egin nahi, nire neskalaguna, institutuko lehen neskalaguna izan nuena, jantzi izan skinhead bezala, 5 urte jarraian. Jartzen zizun Martin batzuk, eta zuen, adios. Check. Ez zuen nahi, jendiak ez dau nahi batzutan. Ja. Ni jantzi nintzen txikitan pirata 5 urte jarraian, baina segatik nintzelako pobrea. Ba, nekin gaut hemen beste legatu bat? Esan, Dela, zuk bakit ez zaudela ados, baino, pues agur. pertsona batek ez badu zure mozorroaren erreferentzia ulertzen, pertsona horrek dauka arazoa. Baina ez que das referentziak eta das referentziak. Bueno, baina jende baldin bada inkulta bat, ez da nire errua. Eta orduan segatik ejaten zara. Pues porque jendeak kexatzen da. Noiz. Zu kexatu zinen behin. Nik ejatzen da, ze batzutan jendia jantzten da, nola esaten da, meme batena. Bete Bueno. a la mierda! Bueno, bai, baino... Txusta. Da txustoi bat. Ez da polita, ez da graziosua, ez da Ongi egiten ingeniosua, ze baduzu. kopiatu egin dezu. Ba, jendeak ongi egiten badu, bai. Jendiak ez da ondo egiten. Bueno, baina ongi egiten badu. Ondo egingo balu, ja, eta nire amonak izango balitu erruberak, ba, izango Ja, zen baina kotxe bat. ni horretin izan gehiago, en plan, pertsona bat jazten bada, ez daki ze animeko, eta zazpigarren kapitulan ateratzen den pertsonaia batetaz, hori oie, bai. pues aurrera, eta jendeak ez badu ulertzen, da bere erru. Baina eske hori bere gauza. espresiño mota bat da. Bai, Hori espresiño bat da. genero Jantzten basare, hori adierazpen bada, eta espresiño bada, eta pintzelkada artistikoren bat, igual, badauka. Oin bai, zu jantzten basare de Montoya, por favor, Oh, te vas a la mierda. ja, Te lit. vas. elit. Orduan horregatik. Hori izan nire kexa. Karo, eskizten beri dira pertsonai, oza, zerbait daukaten pertsonaiak. Izan behar da, Hau da, pixkat- mozorro on bat. Ja, eskau da pixkat jendeak ikusi beharko luke Snatch Game. Adibidez. Ulertzeko, Baina azkenekuak ez oso txarrak dira. baina ulertzeko zer den esan nahi duguna. Wow. Aukeratu behar duzu ongi pertsonaia. Jazz Queen. Aukeratu behar duzu ongi zertaz mozorratu. Bai. Eta Eta egin. listo. Eta ez zer gortatzen dudan, Zer. talde mozorroak. Depende. Bueno, depende, bai, bai. Depende. Izaten badie kultura bat, Bueno, amor. horrez gara sartuko, Amor! porque... Well, Eta hor daude. Blackface 2008 Blackface eta Asian Passing. Eta indio, eta Horixe ez da. dakize. Bai, bai, hartu Wow. urtero herrialde bat. Well. Bai. Edo cross-dressing. Bueno. Oh, Hor da. iriko dugu meloi hori. Hor da. Euskal Uzituko gara, igual, baina iriko dugu meloi hori. Venga. Jendeak galdetzen du askotan. En plan, ni janzte naiz de Sevillana, drag egiten ari naiz. Ez nauzi hor ni ari nahi izan dara egiten. Imagina Es que te vas a la mierda. Literal. O sea, es que azteko, a ver, kontua da hemen, uste dut garrantzitsua dela, azteko ulertzea dragaz dela mozorro bat.
Ez da, no, badakit ez dela, baina eski asko kostaten jat esatia pinta honegaz, vale? Bueno, Badakit ez dela. draga ez da mozorro bat, Bai. draga ez da zertaz mozorratzea, draga ez da zertaz jantztea. Mhm. Dragak helburu bat dauka, Bai, helburu politiko bat dauka. bai, hau superpolitikoa da. Egia da. Imagina usen bat erdi Dragak aldetik botako helburu- nindutan. Kontua, dragak helburu politikoa da, Bai. orduan. Inauterietan mozorratzea ez da draga egitea. Ez da? Ez da draga egitea. Zer daukatzu lehena bizi, pase sozial bat, jarraitu? Ez, Edo hori ez, zen? Jarretu. Vale. Lehen da bizi daukatzu pase sozial bat, non, gaur ez dauden ez arauak, egingo dut, hau, amor buesta igual. En plan, ez dau. Da, egiten mozu bezala drag zure gelan, eta inorek ez haitxu ikusten. Ba, oso ondo pasatu. Baina, barrera sozialak ez daude hautsita. Horregin edu nik apunte bat. Egin. Inauterietan bai gertatu daitekela pertsona batzuentzat Experimentazio toki bat. esperimentazio espazio bat izatea. Hori bai. Eta Espazio seguru. hala bada, Mhm. aurrera. Bai. Experimentatu eta oie, disfrutatu. Mhm. Baina Zure egon gelan eitia bezala. hori da, Eta hori da. nitake bai espazio Gudunak seguru, zigara hola. Bai, Logeletan, etxetan egiten. bai. Eta bai, pontxo, horrela. experimentatzen. Orduan, experimentazio bat baldin bada, ok. Baina, flamenkaz janztea orokorrean ez da izaten normalean experimentazio. Eta ez da izaten polita. Ez. Baina Euskal Herri santuan, ez da izaten polita. Zerratxa, Sin más. zerratxa. Mozorra hon bat, amaitzeko la positiboki? Mozorro on bat. Bai. Ni guztien jatazko estereotipikoak biena. Pirata, Nire vampiro, bez zauzen zait- kabernikola. Nire bezan zait asko tematika bat izatea. Oh. Rollo, the category is. Eta kategoria izatea, pues adibidez, oskailua. Eta soiaz de tranchete. Bakoitza gauza bat, Vale, pues trantxete bat, vale. porrua, bestea, aszenarioa, bestea da, jo que se, gainera jendeak izaten du dira oso ona. Mozorra festak, di bastante eslai. Bai. Ikusen den behin bat zela jende buruzoia. Zen Don Limpio, Pitbull, Claudio Landa, Claudio Landa, adibidez. bai. Beste asko baino ez dugu garatzen. Egin barko genuke. Mm. Sin más, Bastante ez dakit sin más. zerbait hitz egin dugun gaiari buruz, Bai, mordo bat. baina bueno, beti bukatzen dugu kapituluak modu berean dela aipatu dugun mandamentua berrirazten. Orduan, zu, Divina Komedia, Bai. zure kamerari begiratuz, nola moldatuko zenuke jaiegunak santu etxiko dituzu egungo gizartera. Atera jaten lehenengo gauza da, izango zure normala, baina ez dut hori esan nahi. Zer da normala. Zenbat hitz izan bide, izan Nahi bide como motzak. duzuna, izan daiteke. Vale. Ongi pasatzeko leku eta testu inguru egoki eta errespetagarriak aurkitzen saiatuko zera. Hori da, nire proposamena. Da pixkat luzia, baina hor da. Ba, oso ongi dago. Pues eskerrik asko. Ami esker zuri Zeuri. maitea, eta ikusiko gara hortik. Oso ongi pasatu dut. Bai, berdin. Bai, Aio, agur. Fanin binaz. bai. Bale, agur. Eguneko hitza. Day drinking. Edo, oso modu erresean, egunean zehar edatea. Sartzen dira bermutikoa, sartzen da sobremesa, sartzen dira egungo jai osoa gero amabitan jazaudela beste mundu batean, hori dena sartzen da day drinkingean. Adibidez, bazkaria eta gero day drinkinga egingo dugu eta hortarako gauzarik onena, latazko sagardoa da. Ze plan dugu larun batean? Barinago super day drinking eta etxera. Mila esker entzutagatik eta ez galdu datorren asteko atala Ana Goitiarekin egon ginen amatasunari buruz hitz egiten. Muxu! Mua!